Thank you. Sorgailua makina elektriko birakaria da eta bi osagai nagusi ditu. Zirkuitu magnetikoa eta zirkuitu elektrikoa. Haren funtzionamenduaren funtsa indukzio elektromagnetikoa da. Eroale batek eremu magnetiko bat zeharkatzen duenean edo eroalearen inguruko fluxu magnetikoaren intentsitatea aldatzen denean Eroalean indar elektroeragilea induzitzen da. Hau da, eroalearen muturren artean potentzial diferentzia agertzen da. Sorgailuan ekoizten den energia elektrikoa kanpoko zirkuitu batera ateratzen da, zuzenean erabili edo metatu ahal izateko. Kanpoko zirkuituari ematen dioten tentsioaren arabera sorgailuak bi motatakoak izan daitezke. Alternadoreak, kanpoko zirkuituari korronte alternoa ematen badiote, eta dinamoak korronte zuzena ematen badiote. Oinarrizko osagaiak eta funtzionamendu printzipioa berdinak dira bietan. Alternadore simpleenean Material eroalesko espira batek bira egiten du iman iraunkor baten bipoloen artean. Bira oso bat egiten duen bitartean, espiraren alde batek, eremu magnetikoa lehenik norantzko batean zeharkatzen du eta ondoren kontrakoan. Hortaz, eroale zati horretan korronte alternoa induzitzen da beti lehenik alde batera ibiliko dena eta gero kontrakora. Espira horren mutur bakoitza eraztun irristari bati lotua dago. Bi eraztunak espirarekin batera biratzen dira. Eraztun horiek biratzean eskuila edo ikatz zati finko bana ukitu eta igurtzen dute eta eskuila horien bidez ateratzen da korrontea kanpoko zirkuitura. dinamoetan espiraren muturrak eraztun irristarietara konektatu beharrean, konmutadore batera konektatu behar dira. Konmutadorea izatez eraztun irristari bat da, baina bi erditan zatitua dago, eta bilak bata bestetik elektrikoki isolatuta daude. Espiraren mutur bakoitza eraztun erdi batera konektatzen da. Ondorioz, ikatz zatietan barrena kanpoko zirkuitura doan korrontea norantzko bakarrekoa izango da. Beraz, sorgailu hori dinamoa izango litzateke korronte zuzena ekoizten duelako. Sorgailuen atal nagusiak estatorea, finkoa, eta errotorea, birakaria, dira. Dinamoetan, eremu magnetikoa estatorean sortzen da. Estatoreak zilindro eraztunaren forma du, eta burdinazkoa da fluxu magnetikoari bidea errazteko. Estatorearen barnean errotorea kokatzen da. Errotorearen arilak komutadoreari konektatuta daude. Ariletan induzitzen den korronte zuzena, konmutadoretik eskuiletara igarotzen da, eta handik, kanpo zirkuitura. alternadoreetan eremu magnetikoa errotorean sortzen da. Errotorea biraka hasten denean, estatoreko ariletan tentsioa induzitzen da. Horrela sortutako korronte alternoaren maiztasuna errotorearen lastertasunarekiko proportzionala da. Errotorean bi polo badaude, errotorearen bira bakoitzeko uin sinusoidal oso bat induzituko da. Hortaz, berrogeta amar ertzeko maiztasuna lortzeko, errotoreak segundoko berrogeta amar birako abiadura finkoaz biratu behar du. Hau da, iru mila bira minutuko. Baina errotorean lau polo jartzen badira, bira bakoitzeko bi uin sinusoidal oso induzituko dira, eta beraz, berrogeta amar ertzeko maiztasunari eusteko, errotoreak minutuko mila eta bosteun bira egin beharko ditu. Zenbat eta polo pare gehiago jarri, hainbat eta biratzea abiadura txikiagoa beharko da. Adibidez, ur turbinek lastertasun txikia izaten dutenez, zentraletako alternadorek polo pare asko izaten dituzte. Transformadorea makina elektriko estatikoa da, motorra eta sorgailua ez bezala. Zirkuitu magnetiko batez eta bi zirkuitu elektrikoz osatua dago. Zirkuitu magnetikoaren eta zirkuitu elektrikoen artean indukzio elektromagnetikoa gertatzen da. Maiztasun konstantean energia garraiatzeko eta banatzeko potentziako transformadoreak erabiltzen dira, trifasikoak eta monofasikoak. Transformadore monofasikoa bi arilez osatua dago. Arilak bata bestetik elektrikoki isolatuta, gune magnetiko itxi batean arilkatuta daude. Ariletako bat, primarioa, korronte alternoz elikatzen bada, Fluxu magnetiko aldakorra alternoa sortuko du gune magnetikoan. Fluxu aldakorr hori beste arilak, sekundarioak inguratzen duenez, aril horretan indar elektroeragilea eta zirkuitua isten bada, korronte elektriko alternoa induzituko da. Aril primarioko tentsioaren eta aril sekundarioko tentsioaren artean dagoen erlazioa Eta aril primarioaren bira kopuruaren eta aril sekundarioaren bira kopuruaren artean dagoen erlazioa berdinak dira. Beraz, primarioan tentsioa dena dela, sekundarioan edozein tentsio lordaiteke, daiteke bi ariletako bira kopuruen artean erlazio egokia erabilizkero. Adibidez, irrati honek bederatzi bolt eta irureun da irurogei milian pere behar ditu ganora zibiltzeko. Transformadorearen primarioak laureun eta berrogei bira baditu, zenbat bira ipini behar dizkiogu sekundarioari? Ikus dezagun. Guk nahi duguna zera da. Primarioan dituen berreun da hogei boltak bederatzi bihurtu sekundarioan. Horretarako, lehengo formula aplikatu baino ez dugu egin behar. Energia galerarik ezpadago, primarioan dagoen potentzia eta sekundarioan dagoena berdinak behar dute izan. Primarioan V bat tentsioa eta I bat intentsitatea badugu, potentzia elektrikoa V bat bider I bat izango da. Potentzia hori sekundariora pasatzean, tentsioa V bira aldatzen da eta intentsitatea I bira, energiaren kontserbazioaren printzipioaren arabera. Hortaz, Sekundarioan tentsioa primarioan baino txikiagoa bada, sekundarioko intentsitatea primariokoa baino handiagoa izango da eta alderantziz. Transformadorea oso makina simplea da atal mugikorrik ez du, eta oso errendimendu ona du. Euneko larogeita bederatzi ingurukoa potentziako transformadore handietan. Transformadorei esker, energia elektrikoa erraz eta aski merke garraia daiteke distantzia handietara. Haiek gabe, sorgailuak eta elektrizitate kontsumitzaileak elkarren ondoan bizi beharko ginateke. Zentralelektrikoetako elektrikoetako sorgailuetan ekoitzitako energia elektrikoaren tentsioa haunditu egiten da transformadore jasotzaileen bidez eta goitentzioko sarera bidaltzen. Goitentsioa erabiliz galerak murrizten dira. Izan ere, elektrizitatearen intentsitateak eroalea joule efektuaren eraginez berotu egiten du. Horregatik potentzia bera garraiatzen denean tentsioa haunditzea komeni da intentsitatea txikia Gainera, intentsitate txikia izateak eroale meheak, hau da, merkeagoak eta harinagoak erabiltzeko aukera ematen du. Argi indarra, erabili behar den tokira iristean, tentsioaren balioa jaitsi egin behar da, argailuetan arriskuri gabe erabili izateko. Horretarako, Transformadore eraisleak erabiltzen dira. Adiskideak, hause izan da urari buruz esan behar nizuen guztia. Naikua datu eman dizuet ausnarketa egin dezazuen. Aio eta urrengo arte.